Iortia antzerki tailerrak larun batean du, mustutze eguna, Peter ditan, Iortia kulturgunean, ensaiatzen duten tokian. Eta, Iortia antzerki tailerreko zuzendari irakasle, Virginia Albire, hemen dugu gurekin, arratsaldeon. Arratsaldeon. Valdemorillos forever, aurtengoan. Hombre, egia esaten badugu batzuetan gauzari zailena izenburua bilatzea da. Eta batzuetan desesperazioa katean jotzen du eta alako gauzak ateratzen dira. Orain dela 2 urte, drama bat zen, absurdoti jotzen duten pasaden urtean, aurten zer? Aurten, nola esan, komedia antzeko zerbait izan daiteke, baina punto beltz batekin, oso beltza, edo oso gorria, segun eta nola behiratzen dugun. Oso beltza, oso gorria, zer aurreratu dezakezu, venga, jakin minak. Bueno, pues gauzak ez dira ikusten diren bezalaxe, osonak direnak ez dira ainonak, eta batzuetan maltzurrak direnek ordaintzen dute. Bueno, irakurri dudanez loteria baten inguruan da, loteria sari baten inguruan da. Hori da, herri txiki batean, loteria saltzaileak bere lana egiten du, eta boleto batzuk saltzen ditu, eta hoietako bat da irabazlea. Kontua da, erosi duena ez dela orain boletoa duena. Hor dago koska. Eta argituko da, hori guztia, aurrerago, antzezlana ikusten duenak, jakingo du, ezta? Bai, berehala ikusten da zer gertatu den boleto horrekin, ez dakiguna bada gerokoa. Gerokoa, orain jakin nahi dugun nola sortu den, hau, zuek sortu duze, adegokitzapen bada, nola izan du da? Beti bezala, tailerrean sortu dugu lehendabizi, pertsonaiak sortu genituen, eta gero, ideia hortik agertu zen, eta pertsonaiak elkartzerakoan ideiarekin nahasturi, batidora batekin eman, eta historia atera zen. Historia atera eta lastailean, urrian hasi zineten, guztia... Aurten ez, aurten arazoak izan genituen urrian hasi ordez, azaroaren erdian hasi ginen, horri bilizen tailerra zegoen alez, jende nahikorik zomen zegoen, zazpizuden apuntatuta, eta kopuru polita da azteko, baina jendearen zai egon ziren, martxan jarri arte, eta azaroaren errati arte ez genuen deus ere egin. Beraz, espres. Hiperespres gainera, kurtsoen zehar bi baja izan genuen, orduan izan da dena pixka bat aurten kaotiko xamar, eta lanari serio txailetik aurrera ekin genio. Baina, eskarmentua badute aurreko urtetatik ere, ez? Bai, batzuk bai. Berri pare bat badugu, okerez banabil, baina besteek badakite zer den hau kontua, batez ere, denboraldetik okerrago ibili garenez, estresatu xamar ibili gara, baina bestaldetik ere, gustora, oso gustora lanean. Denbora gutxiago izan dugu, baina aprobetxetu egin dugu pilo bat. Prisaka, baina gustora, obra hortxe komedia beltz gorria, eta nik hemen baditut zein galdera egiteko ohitura, aktoreak zein diren esan, eta ze paper jokatuko duten, azaltzen diguzun pixka batez, Virginia, Sergio Molero daukagu hortxe. Bai. Hau, loteria saltzailea da, oso herriko oso mutil jatorra eta lasaia eta oso biholtzonekoa, bere gauzak ditu, baina oso mutil lasaia da. Jone Pelaezek? Fruta saltzen du. Herriko plazan bere postua dauka, eta antzeslanean ere fruta saltzaile honek narratzailearen papera egiten du, nolabait publikoarekiko lotura lortzen du.
Beste aktore bat, hemen duguna aldamenean, Eder da, Eder Goikoetxea. Eder, herriko filosofoa da. Herri honetan alkateak, oso alkate berezia, alkate honek filosofo bat kontratatu du herrian izateko norbaitek galderaren bat baldin badauka, edo, bure usteren bat, edo filosofoarekin hitz egin dezakez. Filosofoa kontratatuta dago, orduan, herriko plazan dago irakurtzen, eta edo noren zai. Antzerki tailerrean errepikatzen duen beste bat, Santi Goikoetxea. Santi, zer den? Santiren papera zer esan? Beste herriko mutil bat da, baina hau ez da izakera ezberdinak dituela. Segun eta nola altxatzen den, izan daiteke edozein gauza. Orduan, egun honen zehar, 3 pertsonaia ezberdinak dira, pertsonaia berdina izaten. Berez, bere izena Valdemort da, baina izan daiteke Laieni, edo izan daiteke edozein gauza. Handago beste bat aserita, gui entzuten, Alberto Alvaro zein da bera. Alkate jauna. Alkate jauna, eta oso alkate lasaia, herriari begira, beraz, adibide bat aurkitzeko koste egin zaigu, pixkatxo bat hor bakarrik herriari begira goteko. Berak nahi duena, hau da, loteria da tokatzea, baina diru hori herrian inbertitzeko ez berak hortik etekinik ateratzeko, ez herriak etekinak ateratzeko, ez oso alkate bitxia dago, bai. Onura publikoa bilatzen duena, ez da? Bai, ez dakit baten bat ezagutu dugun, edo, ez dakit. Beste aktore bat, Beatriz Ganuza da. Bai, hau ez da herrikoa, eta nabaritzen da, ez berdina da. Oso langilea ona llegatzerakoan, ja lehenengo momentutik ez da osongi moldatzen herrikoekin, bera ona lanera etorri da, eta bapatean berarekin hasten dira hitz egiten, berak ez du besteekin harremanik izan, ez du oso giro polita sortzen emakume honek, ez. Eta azkenik, elenkoa osatzeko, Isabel Borrega. Hau herriko emakumea da. Emakume hau nahiko kuskusero eta kontakatilua da, baina bere atzean berak bere bizitza dauka. Hau da, loteria erosten duena. Bere arazoa azkenean herriko arazoa da, orduan herri osoak konpondu behar du arazo hau. Nola lortzen duten, hori da ikusi behar dena. Valdemort Ios Forever, antzoz lana, larun bata 7:30 Iortia kulturgunean. Sarrera, gelditzen dira? Baten bat, baina etorri nahi bali baduzu, etor zaitezte oso azkar, erostera edo bestela geldituko zarete sarrera gabe. Kakazarra. Eskerrik asko.